hasi gara, auzoetatik, parte hartzetik, beti gora eraikitako herri bat izan nahi dugulako. Gardentasunean eta gertutasunean oinarritutako eredua da gurea. Norabidea markatu dugu, eta herritarren bide berria urrats sendoekin hasi dugu. Pertsonak daude gure politiken erdigunean, eta horrek emaitzak ekarri dituela ageriko kontua da. Aldaketaren aurpegi bilakatu dira, lau urte luze bezan zail hauetan, buru belarri lanean ibili diren zinegotzienak. Lan bikaina egin duzue, eskertzeko abenetan zuen alegina. Azkoiti berri batekin amesten dugun guztion partez, mila esker. Gure artean dugu Gipuzkoako Batzar Nagusietarako hautagai izango den Ainhoa Behola, bera? Eta oposizio horrek, PNVek eta PPek, antzinako eredu horrek, Euskal Troika baita, esan digute ere, aberastasunaren gaineko zerga kendu nahi dutela. Berriro ere klientelismoan erorita, alegia, gutxin batzun poltsikoak betetzen joan, guztionak gustutzen joazen neurrian. Baina hoiei ere ezezko emango diogu. Eta ezezko eman behar diogu ezinbesteko daukagulako, ba, ogasunean erakutsi dugun bezala, bestelako fiskaltza bat bideratzeko. Hain zuzen ere, zerbitzu sozialak mantentzia lortu baldin badugu eta Gipuzkoan Azkoitian bezala lortu dugu, horri esker izan delako besteren artean. Ez da kasualitatea, estatu osotikan, asteuntan, erakutsi digute datuek, Atlas Fesikek, aipatu du, Gipuzkoa dela babesgune gehien dakan lurraldea. Denon parte hartzearekin herri anitza, garbia eta berritzailea eraikitzea, edo betiko egobernatzea. Horixe baita jokoan dagoena. Indartxo osatu dugu, eta alkaterai, berriz alkaterai izango den urrategirekin utziko zaituzte. Zerbait prestauta dauket, bestela oso momentu urduritasuna handiko momentu bada. Esan berra daukenik, neuk amets bat dauketela. Hauteskundetera aurkezten gean denok ere amets bat dugu. EH Bilduk amets bat du. Amets hori mundu hobeago batekin egiten dugu amets. Herri justuago batekin. Herri solidarioago batekin. Inor baztertuko ez duen mundua irudikatzen dugu. Aniztasunez aberastutako herria. Pertsonen eskubide guztiak errespetatuko dituena. Eta gizon zein emakume berdin izango garena. Eta ingurumena ere zainduko duen mundua. Baina ez dugu airean gelditzen diren ametxetan sinesten. Ilusioak egi bihurtu daitezkeela sinesten dugu eta horretarako lan egitera gatoz. Zuek, Azkoitiarrok, hori posible dela erakutsi diguzuelako azken lau urteotan, denon artean eta eskuz esku, Azkoitia berri eta hobeago bat lortzeko gai garela erakutsi diguzuelako. Ilusio berrituarekin, dagoeneko hasi dugun bidea finkatu nahi dugu. Elkarlana sendotu eta bide berriak jorratu ere bai. Zuek eta gu, deno garelako Azkoitia, jarrai dezagun pausoak elkarrekin emanez, jarrai dezagun amets egiten, eta jarrai dezagun ametsak egi bihurtzen. Dagoeneko ari gara eta aritu baitezen. Es un sueño el que tenemos, de un sueño de tener un mundo mejor. Ese mundo lo tenemos que construir entre todos y gracias por estar aquí. Gracias, eskerrik asko danoi eta aurrera. Besterik gabe, hemen bukatzen dugu gaurko aurkezpen ekitaldia. Animo hautagai guztioi, herritarren babesa behintzat ez zaizue faltako. Eta beste denoi ere, eskerrik asko etortzearen, animo eta adi. Y un jugador de la Corina, y un jugador de la Corina.